Bazen behin darabagun, urruti dagoen planeta batetan bizi zen printzitski bat, eta egun batean lur planetara etorri zen. Orduan azeria ageri zen. Egun on, esan zuen azeriak. Egun on, erantzun zuen itzuli egin zen, baina deus ikusi ez zuen printze txikiak. Hementxe nago, sagarronduaren azpian, ahotsak esan zuen. Non zara zu? Oso ederra zara, adirazi zuen printze txikiak. Ni azeri bat naiz, erantzun zuen azeriak. Zatoz nirekin jolastera, proposatu zion printze txikiak, honen ilun nagoen. Nik ezin dezaket zurekin jolas, esan zuen azeriak, ez naiz esia. Ah, barkatu, esan zuen printze txikiak. Baina, pentsatu ondoren gaineratu zuen. Ezi horrek, zer esan nahi du? Zu hemengoa ez zara, esan zuen azeriak. Zer bilatzen ari zara? Gizonak bilatzen ditut, esan zuen printze txikiak. Ezik, zer esan nahi du? Gizonek eskupetak badituzte eta istatzen dute. Oso naskagarria da. Oiloak ere ezten dituzte. Horixe da hoien gauza on bakarra. Oilorik bilatzen ari zara? Galdetu zuen azeriak. Ez, lagunak bilatzen ditut. Zer esan nahi du ezik? Errepikatu zuen printze txikiak. Gauza ahastu egia da hori, esan zuen azeriak. Harremanak sortzea esan nahi du. Harremanak sortzea? Jakina, esan zuen azeriak, zu niretzat 100.000 mutiko txiki bezalako mutiko txiki bat besterik ez zara. Eta nik ez zaitut behar. Eta zuk ni ere enauzu behar. Ni 100.000 azeri bezalako azeri bat besterik ez nahi zuretzat. Baina zuk esteman nauzu, bakoitzak bestearen beharra edukiko du. Munduan bakarra izango zara niretzat. Munduan bakarra izango naiz zuretzat. Ulertzen hasia naiz, printze txikiak esan zuen. Badago lore bat, uste dut harek ezin hauela. Baliteke, esan zuen azeriak. Nire bizitza beti bera da. Nik oiloak estatzen ditut eta gizonek nie istatzen dute. Oilo guztiek elkarren antza dute eta gizon guztiek ere elkarren antza dute. Beraz, aspertzen naiz pixkat. Baina zuk esten banauzu, nire bizitza eguzkitsua izango da. Beste hotsak ez bezalako urrats hots bat ezagutuko dut. Beste urratsek lurrazpira zarrarazten naute. Zureak musika bezala zulotik kanpora deituko nau. Eta gainera begira, han, garizoroak ikusten dituzu, nik ez dut ogirik jaten. Gariak ez du ezer balio niretzat. Garizoroek ez didate ezer esaten. Eta hori tristea da, baina zuk urre kolorezko hileak dituzu. Zuk eziko nauzunean zoragarria izango da. Urrezko den gariak zutaz pentsaraziko dit. Eta haizearen hotsa maitatuko dut. Azeria isildu eta luzez begiratu zuen printze txikia. Ezin azazu mesedez, berriro esan zuen. Nik nahi nuke, erantzun zuen printze txikiak, baina ez du denbora askorik. Aurkitzeko lagun eta ezagutzeko gauza asko ditut. Ezten diren gauzak bakarrik ezagutzen dira, esan zuen azeriak. Gizonek ez dute ezer ezagutzeko astirik. Merkatariek guztiz eginiko eta bukaturiko gauzak erosten dituzte gizonek. Baina lagun edo adizkide merkataririk ez dagoenez, gizonek ez dute lagunik. Bat nahi baduzu, ez nazazu. Zer egin behar da, galdetu zuen printze txikiak. Pazientzia handia behar da, azaldu zuen azeriak. Hasieran, niregandik pixkat urrutiago, horrela, belarrean eseriko zara. Nik zeharka begiratuko dizut, eta zuk ez duzu ezer esango. Mintzaidak, nahas eta nahasketak sortzen ditu. Baina egunetik egunera, gero eta hurbilago eseriko zara. Biharamunean, berriz etorri zen printze txikia. Beti ordu berean etortzea hobe da.
esan zuen azeriak. Esate baterako, arratsaldeko 4 bazatoz, 3 direneko pozik egoten hasiko naiz. Gero eta ordua hurbilago, gero eta posago izango naiz. 4 dagoeneko, kezkatu eta urduri egongo naiz. Zoriontsu izatea zer den jakingo dut. Baina, edonoiz baldin bazatoz, ez dut horretarako neure bihotza prest izango, zeremonia behar da egin. Horrela, printze txikiak azeria ezi zuen. Eta joateko ordua hurbildu zenean, esan zuen azeriak, negar egingo du. Zure errua da, esan zuen printze txikiak, nik nuen zumintzea nahi. Baina nik esaitzadan nahi izan duzu. Jakina, esan zuen azeriak, baina negar egingo duzu, adirazi zuen printze txikiak. Jakina, esan zuen azeriak. Beraz, ez duzu ezer irabazten. Bai irabazten dudala, gariaren kolorearen gatik, azaldu zuen azeriak. Ondoren gaineratu zuen, zoaz loreak ikustera. Zurea munduan bakarra dela ulertuko duzu. Gero, agur esatera etorriko natzaizu, eta nik sekretu bat eskainiko dizut opari gisa. Printze txikia Larrosen ikustera joan zen. Gero, azeriaren gana itzuli zen. Agur, esan zion. Agur, esan zuen azeriak. Hona hemen nire sekretua. Oso sinplea da. Bihotzez, besterik ez da ongi ikusten. Begientzat, mamizkoa ikustezina da.